Nik uste euskal politika gintzan bagaudela alderdi ezberdinak, baina batipat bi ardaz daude. Bata Euskal Alderdi Jeltzaleak osatzen duena eta bestea gainentzeko guztiak. Zatik gainentzeko guztiak hartze badi maituzue egunkariak egunero badaukate zerbait PNV-ren kontra. Da ez nahi zarritzen, hala izatea. Zatik alderdi honek zerbait erakutsi eta demostratu baldin badu azkeneko ez urte hauetan, hamarkada hauetan, da herriaren nahiak eta asmoak bideratzen jakitea. Gizartearen pulsoa ondo hartzea. Jakitea nun zeuden lehentasunak. Zer dan epe motzera jokatzea, ertaina jokatzea eta epe luzea jokatzea. Nik uste erabaki estrategiko horietan alderdiak asmatu egin duela. Asmatu zuen eta asmatzen ari gara.